Hombre, gu inauteritan disfrazatzegea... Zertaz disfrazatzegea? Desmadre. Ez. Bai. Disiplina. Ez. Katxondio pixka bat, bai. Ordutegia. Gau pasaitzen zen duen, aurrungunean amarretan joan bertzen duen tente, eta ondo gainea. Pegi txarra gabe. Poza sortzen du, algara... 5 egunetan dena jenda. 6 egunetan dena. Dantzatzeko gogoa... Lo gutxi. Bai, estres pixka bat ere, Lo bai. gutxi eta estresa pentsia. Eta nahi duzunataz daukezu mozorrotzeik. Ez dago zentsurarik, ez dago ezerrez. Inauteria da, inauteria. Ordutegi batzuk ere, jarri berdie, beste lagu ez ginak azalduko orduan, ez da... Desmadrea. Jendea gehiena oso pozi dao... Bai. Kutsagarrie da. Anarkia, total. 88ko txaien aztegea, bueno, karnala eta, klaro. Bai. Eta 2009 arte. Behatzi arte. 22 urten ateakea, San Francisco, gehienetan artxibon, eta urte bakoitza bidi mozorro, ordu 54 mozorro. Errepikatu urten baten nola errepikatuko genuen, ez? Ez. Astelenekoa. Ez. Ez? Pelukak ez aldi, bauain? Ze jantzi behar deua. Baina pelukataz ez du hitzein da. Ahora que me empezaba a picar. Hemen, eta ginen de Hilda, dantza egiten gendun, kantatu egiten gendun,